bat izan dituzunak, lurrean gure bizitako zaintzaile izan da. Zure Señor Jesucristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apokalipsis liburutik. Udaketa bat izan zenuen. Mikelek eta bere eginuek burrukara dituzuten ere sudean. Burrukatu ziren ere sudean eta bere eginuak, baina ez ziren nagusitu. Eta geroztik ez zen tokirik izan haientzat zenuen. Amindu zuten lurrera ere sudea handia, beharko eta satan deritza aspaldiko sudea. Mundu osoan irudikatzen duena. Amindu zituzten lurrera, haren eginuak ere harekin batera. Eta ordu handi bat entzun duen zenutik. Orain etorri da Salomena, gure jainkoaren indarra eta erregetza, eta bere Kristoren ahalmena. Amindua izan baita gure senideen salatzaileak, gure jainkoaren aurrean gauda egun salatzen zituena. Haiek azpiatu duten bikotzaren odolaz eta eman duten etormenaz. Beren bizia ez baitute izan maiteago egiotza baino. Poztu zaitezte beraz zeruak eta haietan bizi zerarenak. Jaunak, esanak, kanta.
hobea eduki ahal izateko aurrerapen handiak egin dira. Eta gauza edarra da, gizakiarentzako hobeki bizitzeko teknologiak, zientziak, teknikak, izugarrizko aurrera pausoak eman ditu. Eta gure bizia errazagoa, komodogoa, osasungarriagoa egiteko aukera behintzat eduki dezakegu. Baina horrek ez gaitu, esan dezake, despistatu behar gure benetako izaera zein den. Hau da, orain dela 2000 urte argi elektrikorik gabe, edota internetik gabe, edota dronik gabe bizi ziren gizakiak guk ditugun kezka oso antzekoak izaten zituzten ere. Azken finean, nahiz eta bizitza errazagoa edo komodoa edo luzeagoa egiteko aukera izanaren ez dugu ez du behar mugatuak dira. Eta hori misoak gure Xabierek urtero bere bisitan eta berarenganak gerturatzen dena laguntzean gogorazten dira. Azken finean ereduak gure zainari izateaz gain baita ere mezulariak dira. Eredu hitzak griegoz esan dugu mezulari. Eta Xabier duen mezu printzipala, bere mezu nagusia da, bere izenak esan duena. Nor jangoikoa bezala, inorez jangoikoa bezala. Hoxe da Xabierek guri altiro gogorazten dugu mezua. Sekulan zaharkitua geritzen ez den mezua. Hoi dela 2000 urte balio zuena. Hoi dela 1000 urte balio zuena. Gure garaietan ere, 2020 urtean, berdin balio eguna, eta mundua bukatzen ez bada, 1000 urte badu edo 5000 urte badu, berdin balio eguna. Eta balio hemen Euskal Herrian, edota munduko beste edozein tokitan, edota Afrikan, Euskal Herrian, eta beste planetaren baten ere, biziatiko bat duen, Xabierren mezua berdin balio duke, mezu unibertsala baita. Gure izaera zein gogorazten ditulako. Nor jangoikoa bezala, inorez jangoikoa bezala. Gogorazten dugu izaki mugatuak gara. Dena ez dagoela gure eskuetan. Jangoikoak eginak gara. Berarengatik gatozela, berarengana goazela. Eta mundu hortako den bitartean ere gogoan izan gara. Horregatik, gure gauko otoizan jangoikoa izuzendua egiten dugu Xabierren bitartez, beti santuak bitartekariak baitira. Eta, honekin bukatu genuke, gogoraziz, konsiderazio honek, hori garitzat, Jesusen beti transmititu nahi izan diguna, konsiderazionek eman behar dugula alako lasaitasuna, alako konfiantza, alako bakea. Jangoikoak egin gaitu, jangoikoak maite gaitu, jangoikoak ezagutzen gaitu, eta nahi du bere eskuetan egoteak guretzako konfiantza eta lasaitasun hori sentiaraztea. Hoxe da jangoikoak nahi duena. Senti bezala bera beti gurekin dagoena. Ez dagoela inor, ez dagoela ezer bere gainetikan, eta bere eskuetan beti ongi egongo bera da. Hoxe eskatzen dugu gaurkoan Xabierreri. Bere mezu hori entzun eta jainkoaren graziaz barneratu dezala. Eta egin duzago horrek gure eskatuko dugu bereziki gaurko egun honetan Baratako herriaren alde. Xabierren bitartez jangoikoak gorde dezala. Gorputz eta animako parte guztietatik eta mantendu daitezela bertako biztanleak elkartasunean, bakean eta Jesusen fedean. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna.
eta goi egitura osatzean. Beroiek ematen diegu ospeak zu doreste zaitu jaunak, eta horiek etortzen diegu edertasunak zu neurri gabekoa zerela erakusten digu. Eta izate guztiak baino goragokoa Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beroren bitartez du egiten taldeak zure santutasunak goresten, eta haiekin batera guk ere pozik adoratzen zaitugu, bihotz batez kantari. Santo, santo, santua, dira guztien jainko jauna. Zerurrak beterik dauzka, zure Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eritza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salabenaren kabeza eskaintzen bizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartutzari onartu nahi duzulako. Eta aparik eskatzen duzu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egiten zala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazo, maitasun osora, Frantzisko Greika Santuarekin, Frantzisko Greatzailerekin eta bizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izteko itxarotenea mandigan gure semeteak eta hilako guztiak, agitzazo zure aurpegiaren argitan. Karrukizak izan dugu horren, guk guztiok betiko bizitza bitxu ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Doarsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaki guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztik horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intzak guztiak izaldi eta zizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakusiaren jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure egitak zeruetan zera, sanai izan egiz zure izena, edo egiz zure erreilua, egin egiz zure egiak zerua bezala gure ere, emaitzu gaurren urrutaka horia, markatu gure zorrak, guk ere zezorene, bakatzen gero ezkero, eta jaretzen dekamean, baina atera gaitzatzen duzuetik. Atera gaitzatzen jauna gaitzen dizkinetatik hemen duzu bakea gure egunotan. Zure errukiak esker, egutik garran bizirik ezen,
izaldietan hemen jaune pakea beti zuekin baina zue pakea Agoikoaren bidotxa, munduko pekatuak kentzen dena, zoriotsu bat